eguna da, irailaren 22 ongi etorri magazinera. Gaurkoan bi elkarrizketa izanen ditugu, aski interesgarriak, lehenik eta behin ipuin kontalari batekin egonen gara, Virgine Albirarekin hain zuzen ere, eta berak kontatuko digu, orain hemen gutxira eginen duen ikuskizun bat, nolakoa den, baino batez ere solastuko gara, arte espresio horretaz, ipuin kontalaritza bera, zer den, nola egiten den, zein diren ipuin bat edo narrazio bat ongi kontatzeko gakoak eta bar. Eta ondotik, bigarren elkarrizketa bat, eta bigarren elkarrizketa horretan, hain zuzen ere, irailaren 28an hemen Iruñeko Kondestable jauregian antolatu duten euskararen ahozkotasuna, horren inguruan eztabaidatzeko, horren inguruan sakontzeko antolatu dute mintegi bat, eta horren inguruan solasteko, horren berri emateko, Sagrario Aleman, eta Enrique Díaz de Urralbururekin egonen gara. Baina ez gaitezen lehenik eta behin betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. 1872ko irailaren 22an Otto von Bismarck gobernuko presidente egin zuten kanpo arazoetako ministeritza ere berak eskuratu zuelarik. Eta 1888an Astilleros del Nervión ontziolaren lehen harria jarri zuten. 1928an Alexander Fleming, eskoziar bakteriologoak, penizilina deskurritu zuen. Eta 2002ko irailaren 22an Fernandito Lapoyarre Korsego bakteriolea hil zen. Egunkarien azalak. Diario de Noticiasen azalean lerroburuan, Nafarroak, Andaluziak, ondarearen gaineko zerga kentzea eta finantziatzeko gehiago eskatzea kritikatu du. Batzordearen erabakia inkoherentea eta insolidarioa dela uste du foru gobernuak. Aierdik azpimarratu du kontraesana dagoela estatuari ematean zaiona baino funts gehiago eskatzea eta gainera gehien dutenei zergak jaistea. Argazkian, suak Ezkaba mendiaren magalean utzitako arrastoa, eta izenburuan, Ezkabako suaren ondoren suhiltzaile gutxiago. Baso errefortzuek eta laguntzailek sute kanpaina zabaltzea eskatzen dute. Atzo itzali zituzten garrak 27 hektarea erre ondoren. Ezkabako suten aurkako planak 6 urte baino gehiago daramatza izapidetze prozesuan. Berri gehiago, gasaren beza 100% jaisteak Nafarroko 188.000 etxeri egingo die mesede. Baita ere, Nafarroa garraioan maskararen erabilera kentzearen aldekoa. Eta azkenik, 4,3 milioi soldatak parekatzeko eta 0,3an laguntzak kontratatzeko. Eta Diario de Navarran lerroburu nagusian, Putinek 300.000 erreserbista mobilizatu ditu eta arma nuklearrak erabiltzeaz solastu da. Txinak Errusiari Ukrainako gerraren amaiera eskatu dio eta Kremlinek protestak erreprimitzen ditu. Argazkian, pare bat lagun elkar besarkatuta, familia batek 750 euroko diru zorroa itzuli zuenean. Baitere, geroa baik 0,3 urtekoentzako irteera bat proposatu eta hitzartu du bere bazkideekin. Azken orduan, 4,3 milioiko partida adostu dute lan baldintzak hobetzeko. Gara egunkarian argazki nagusian, David Cronenberg zinemaldiko sariarekin eta izenburuan gizakiak inkostientean duen horretatik abiatzen da artea bere hitzak hain zuzen. Lerroburu handi batean, Putinek ezarritako mobilizazio partzialak alarmak pizten ditu. Mendebaldeari Errusiaren suntsipena bilatzea leporatu zion telebistako mezu batean. Putinek mobilizazio bat iragarri zuen eta defentsaren arabera 300.000 erreserbista inguru deituko dituzte. Berri gehiagotan, Mercedesek handitze plana aurkeztu du, eta esnal eta paroti buruzko erabakia gaur jakinaraziko da. Berria egunkariko lerroburuan ere, Putinek 300.000 erreserbista deitu ditu Ukrainako inbasioa indartzeko, Errusiako presidenteak mobilizazioa partziala agindu du, eta adierazi du prest dagoela arma nuklearrak defentsarako erabiltzeko. Aeben ustez, ahulezia zantzuak erakusten ditu. Baitere, Han Gabriel, Kupeko diputatu ohiaren hitzak jarri dituzte azalean. Min handia eragiten du erbesteko kideekin batera itzuli ezin izateak. Turismoari dagokionez, Donostia saturazioaren beldur. Aurtengo abuztuan 20 bidaiari gehiago egon dira Gipuzkoako hiriburuko hoteletan 2019ko abuztuan baino. Bestalde,
ezin da bermatu esa segurua dela azken azterketen arabera. Espainiako gobernuak iazko apirilean eskatu zuen urtegiari buruzko txostena, baina Nafarroak adierazi du aurtengo uztailean jaso zuela. Eta iparraldean Andreek doan jaso ahalko dute biharamuneko pilula. Bukatzeko Euskal Herria irratia. Martin Villa, 78ko San Ferminengatik berriro auzipetzea errefuxatu du Argentinako justiziak. Argentinako kasazio penaleko ganbera federalak herrialde horretako auzitegi gorenak Rodolfo Martin Villaren auzipetzearen baliogabetzea berretsi du. Autoaren baliogabetzearen aurka hainbat elkartek aurkeztutako kereilaren errekurtsoa atzera botata. Baitere, Inigo Balbas suhiltzailearen hitzak. Egiturari gabe ari gara suteak itzaltzen. Azkenik, Aritz Aiesaren hitzak. Konponbideak bilatu behar ditugu gure birika ezkaba zaindu ahal izateko. Eta biharko eguraldia. Udako azken egunean eguzkia nagusituko da zeruan eta temperaturak koska pare bat gora egingo du. Goizean goizetik ia leku gehienetan zerua oskarbia agertuko da eta eguzkiak giroa epelduz joango da. Gainera, leku batzuetan haizea hego ukituarekin ibiliko da, batez ere Kantauri isurialdean, eta temperatura maksimoak atzo baino koska pare bat gorago geldituko dira. Barnealdean 28 graduren bueltan edo hortik gora geldituko dira, eta kostaldean 22-24 gradu artekoak izango dira. Arratsaldean, haizea ipar edo ipar-ekialdetik finkatuko da, zertxobait indartuko da. Udazkenean sartzearekin batera, aldaketaren lehen zantzuak antzemango ditugu. Goizean erdi mailako hodeiak eta goi-hodeiak agertuko dira zeruan, eta temperatura maksimoak 20-25 gradu artekoak izango dira. Hala baina, eguerditik aurrera haizea ipar-mendebaldetik finkatuko da eta hodeitza ugarituz eta trinkotuz joango da. Baliteke egunaren azken orduetan zaparrada isolaturen bat botatzea. Nafarroan bustitzeko probabilitatea handiagoa izango da, eta bertan baliteke ekaitzak jotzea bereziki Pirinioetan. Ezakit, akaso giza historiako arte espresio zaharrenetakoa izango ez alden, ipuinak kontatzearena, gauzak, historiak elkarri kontatzearena, baina oraindik ere hemen dugu arte espresio hori, eta gainera beti ere modernizatzen, eta beti ere berritzen, eta aurrak eta helduak nola ez harritzen. Hain zuzen ere horretaz solasteko, gaurkoan Virginia Albirarekin gaude, ipuin kontalaria eta antzerkilaria, hemen dago gurekin, arratsaldeon. Arratsaldeon. Mil esker gurean egoteagatik. Zehazki, zuaitzak dena dakite obra eginen duzu hemen urrengo hortzegunean, okerrezpanago, non, noiz, nola dau? Galdetzen badiazu non eta noiz, ezin dizut esan. Era bat nahaztuta ditudalako ipuin saio guztiak. Begiratu beharko dugu. Hori informatori orden aurkituko du, nahi duenak, agertu nahi duenak. Uste dut urrengo hortzegunean dela, 26an, eta tokia zehazki orain ez dut burutan, baina, informazioa aixe dago, interneten garaian. Eta beraz, hori bai, hau bai, pentsatut bai ekingo duzula, zuaitzak dena dakite, ipuina kontatuko duzu, zertan da zabizket? Ipuinak. Ipuin saioaren izenburua da. Izenburuak esaten duena pixkatxo bat nondik joanen den ipuin saioa, baina ipuinak horrekin lotuta daude beti, ez? Kasu honetan, basoarekin, zuaitzekin, animaliekin, basoko gertakizunekin, halakoekin, ez? Berez, ipuin saio batek duen izenburua, bakarrik izenburua da. Esan nahi dut horren azpian egon daitezke hogei ipuin ezberdin, hor zaku batean sartuta eta gero publikoaren arabera aukeratzen ditut ipuinak, ez? Baina beti gai horrekin lotuta. Pixket espazio bat emateko bezala, ez? Kokatzen da nonbaiten,
Bai. Kontua da, ez dakizula inoiz ere zenolako publiko izan behar duzun. Orduan agian aurrak oso txikiak dira, adinak oso nahaztuta, ala ez, edo orduan segun eta nola ikusten duzun publikoa, ipuinak aukeratzen ditut nik, ez? Baina gai horrekin, ez? Orduan baditut hor nire ipuinak, eta aukeratzen ditut horrekin lotuta. Ez orduan horren azpian bada euritako bat balitz bezala eta horren azpian sartzen dira ipuinak, orduan eta hortik hartzen ditut nik. Ostra, orden badu, improvisazio toke bat, hori ere, pentsatu beharko dela, esperientzia bastante horretarako ez, jakiteko, ostra, publiko honentzat hobe enkajatuko du honek, ari dira barre asko egiten orduan hau, edo nahiko isilik daude orduan hobe hau. Bai, azkenean da, esperientzia urteak eta urteak kontatzen, azteko ja badaukazu hor, repertorio luzea, ez? Eta ohituta zaude ikusten, zer dagoen, nondik joan zaitezken, beti sorpresak egoten dira, ez? Baina bai improvisazio puntu hori bai izan behar duzula, batez ere publikoarekin ongi egoteko, ez? Eta gustora, eta beraiek eskatzen dutena eman ahal izateko. Eta zenbait momentutan nik nahi dudana egiteko, ez? Batzuetan kontrakoa da zuek gauza bat nahi duzu, nik ere beste bat, orduan, akorde batera llegatuko gara, ez? Baina bai, improvisazio hori hor dago, bai. Eta, erran duzu, hau txapel bat dela ez, aterki bat, baina ipuinek ez dute nolabait ere derrigorrez zer ikusirik naturaren munduarekin, zoitzen munduarekin, edo bai? Bai. Kasu honetan, zoitze kontatzen dutena, izan daiteke naturarekin lotuta, baina badira beste istorio batzuk ere, basoetan gertatzen direnak, ipuin saio honetan askotan mitologiarekin lotuta daudenak sartzen ditut, askotan. Asko gustatzen zaizkidalako, orduan batzuetan, honetan ere... Euskal mitologiaren... Bai, euskal mitologia, bai. Askotan basoetan gertatzen direnez, edo basoekin lotuta daude, edo, hor baten bat beti sartzen dut, ez? Animaliak, basoak, eta hor mitologia ere sartzen dut, asko gustatzen zaidalako, eta nire ustez aurrak ez dakite ia ezer. Orduan, hortik bideratzen dut ere. Eta aurrek ere aldi berean pentsatzut maiteko dutela, ez? Nahiko mitologiaren kontu horiek. Bai, izugarri gustatzen zaie, izugarri gainera pertsonaia ezberdinak entzuten dituztenean, batzuentzat ezberdinak lamiak dira, badaude beste batzuk inoiz entzun ez dituztenak, eta beti istorio horietan beti dago puntu bat hor heriotza alde egitearena eta nahiko gauza gogorra direnak eta potenteak gustatu egiten zaie hori dena, bai, izugarri. Batzuetan, ez dira beldurtzen, ez? Bulertzen dutelako ipuinak direla eta, baina bai sortzen zaila... Kezka aurpegia galitzen zaila, bai. Baina hori benetan gertatu zen, eta orduan hortik ipuin saioa luzatzen da, baina ja hasten gara hitz egiten publikoarekin, ez? Beti batzuetan badaude momentu batzuk beraiekin hitz egiteko zer den egia, zer ez den egia, nondik datozen historiak eta orduan momentu horiek batzuetan... Edo ipuinen tartean batzuetan ere bai, ez? Eta batzuetan beraiek eskatzen dute, eta kontratzen aldi guzu beste zerbait honetaz? Tira, ez? Bai, batzuetan publikoa segunetan nola dagoen, ez? Halako giroa sortzen denean oso polita izaten da, baina batzuetan ikusten duzu kezkak dituztela edo hor zerbait inoiz entzun ez dutena zerbait hor dagoela eta gehiago jakin nahi dutela, ez? Venga, tira aurrera goaz, ez? Zeona. Beraz, kontatzen duzunean tartalo eta historio horiek galdituko dira, ez? Tartalorekin gurasoak beldurtzen dira gehiago, aurrak baino, historio horretan atza moztu egiten duela gazteak eta hori dena, batean, aurrek entzuten dute, baina aurrentzat ez da, hainbeste, atza moztu eta egiten dute, hola, baina kitxo, ez? Baina gurasoak gelditzen dira pentsatzen, eta nire aurrak honetan nola eginen du lo, eta ez dakit zer, eta ipuinak direla, eta aurrek hartzen dute horrela.
eta momentu horretan larritu egiten dira, baina historiaren barruan dagoen giroaren gatik, baina ez dira gelditzen pentsatzen, eta altza moztu zuen, eta bizitza osorako gelditu zen atzi gabe, eta ze mina, ez hori gurasoen kezka da, ez? Baina haurrak sartzen dira osongi historia horietan, emozionatu egiten dira, eta gainera batzuetan, adibidez Tartalorekin gertatzen dena, Tartalo ematen du oso pertsonaia ona dela, kanpotik ikusita, hoi Tartalo, super Tartalo, ez, baina Tartalo... Delita. Bai, orduan, batean beste alde hori ikusten dutenean emozionatu egiten dira. Gaiztoak, pertsonaiak, gaiztoak gure ikuspuntutik, pertsonaia gaiztoak maitatzen dituztelako ere. Guztiok daukagu bi alde hori, oso onak izateko aldea eta gaiztoa izatekoa. Orduan, gaizto izaten gara batzuetan, hola, pertsonaia horiek maitatzen edo entzuten edo disfrutatzen beraiekin, gure bizitzan ez, baina hortik bai, ez? Eta hortik ez da pasatzen. Bideo-jokoetan pixet ere gertatzen da, ez? Horixe, bai, guztiok ulertzen dugu bideo-jolasa direla, eta ikusten dituzu jende hiltzen, baina buru sanoa baldin badaukate, eta kezka hori da nola daukaten burua, ez bideo-jolasa, ez? Badakite horretan dela, eta hortik kanpo hori ez da existitzen, baina jolasak dira, ez? Ipuinetan beste inbeste ulertzen dute, ipuinak direla, ez dagoela besterik, ez? Eta disfrutatzen dute horretan, eta batzuetan badaude hor, batzuetan identifikatzen dira gaiztoekin, beti aparte daudenak direlako, ez? Orduan horre badago identifikazio punto bat, eta batzuetan nahi dutena da gaiztoak irabaztea, ez? Osea, igual pertsonaia protagonista super ona, super perfektuarekin batzuetan ez dute... Batzuetan ez, hain perfektuak direnean, ez daukate... Bai, ez dago zentzurik, ez da zer gertatzen, ez da... Eta ez, beti gaina ez da ezer gertatuko historioan, ez denan perfektua baldin bada, orduan nahi dutena da, zerbait gertatzea, eta zerbait gertatzeko dena ez da perfektua izan behar, ez? Eta agian imperfekzio hori sortzen duena da garrantzitsuena. Erabat. Beraz, aurrei morbo punto bat gustatzen zaio. Morboak engantzatzen dira. Bai. Ongi dago hori jakitea. Eta, Virginia, ezakitzuk, bota dituzu ideia batzuk, baino, saiatzen zara moraleja bat transmititzen ipuinen bitartez hori beharrezkoa da, saiatzen zara zentzu moral bat, ez? Ipuin moralizanteak izatea edo ez da zure helburu lehenbizitzen? Ez, baina oso garbi daukat zer ari naizen kontatzen eta zer transmititu nahi dudan. Oso garbi izan behar duzu zer ari zaren kontatzen, ez? Eta batzuetan ipuinak bilatzen ari zarenean, interneten sartzen bazara, aurrendako ipuinak guztiak dira lagunekin ongi portatzen ikasteko, errespetua lantzeko, eta ez dakiz zer. Ipuin guztiek daukate atzean zerbait, guztiek daukate zerbait atzean. Naiz eta... Historio guztiek zerbait kontatzen dute. Claro, eta zuk jakin behar duzu zer ari zaren kontatzen eta zergatik, eta zein den zuk transmititu nahi duzuna, beste ipuina galdu egiten da hor, ez? Baina nik hori kontatzen dut, saiatzen naiz zuk ulertzen nik kontatu nahi dudana, eta gero zuk horrekin zuk nahi duzuna egin, baina nik ez dizut esanen, eta aurra oso ongi portatu zenez, bizirik atera zen hortik. Berez, zuek badakizu zer egin behar duzuen, ongi portatu behar. Ez, mesedez, ez nire nago horretarako, nire ipuina kontatzeko, bai nire ideiak hortik transmititzen ditu dela, garbi dago ez, baina aurrekin gozatu egiten dute ipuinekin, eta beti azkenean bakoitzak dituen baloreak ipuinetan agertzen dira, ez? Baina ez modu moralizante batean, esan ez, horrela egin behar da, eta ona baldin bazara lagunekin, sariek jasoko dituzu, azteko hori egia ez delako. Orduan, baina bai... Eta igual izaten da, inkluso kontraproduzentea, eta aur batek entzuten duenik hori, igual heldu batetik,
justo sortzen dion, igual da kontrakoa rollo, jode, baina egin ematen txapa izan behar nahi zona, baina ez dizu igual egiazki... Egia, eta ez du zentzurik, baina adibidez ipuin batean, ipuin bakoitzarekin ez da bakarrik edila bat lantzen, ez? Gehiago lantzen dira, ez? Eta, adibidez, bada ipuin bat non inorez den sartzen bide batetik joaten, ez? Debekatuta omen dago, baina azkenean neska bat ausartzen da ibiltzen hortik, ez? Eta azkenean, gauza gertatzen zaizkio, bueltatzen denean, besteak ez dira ausartzen eta saiatzen dira debekatzen alkatea ezik, baina alkateak ezin du, ez? Ipuina hola da, modu xume batean. Orduan, hortik gauza pila bat lantzen alduzu, ez? Nola sortzen den autoritatea alkatearekin, ausarta izatea, ausarta ez dena zer den, zergatik ez den ausarta, ausarta izatea ona den ala ez? Baina, nik nire iritzia izan dezaket, ez? Horri buruz, ez? Eta momentu batean esaten du, transmititu nahi duana da, publikoa nola dagoen ikusita, edo baten aurpegia ikusterakoan, batzuetan ausarta dena bada inork pentsatzen ez duena, ez? Orduan, eta baten aurpegia ikusten duzu, honek hori behar du, ez? Eta hortik bideratzen duzu edo hori implikazio gehiago egiten duzu ipuinarekin, ez? Orduan, ez duzu esaten, baina horrek sentitzen du, nik nola kontatzen dudan entzuterakoan, horrek sentitzen du hori, ez? Orduan ez duzu esaten, eta inork pentsatzen ez zuena, hasi zen ibiltzen, ez? Baina bera konturatu da, hori gertatu dela, ez? Eta hor identifikazio bat sortzen da, ez? Orduan, mezuak beti daude hor, beti, baina egiten ditugun gauza guztietan gure mezuak daudelako hor transmititzen dira, baina ez modu moralizante batean. Zuk entzun, zuk zer pentsatzen duzun gero, zuk ikusiko duzu, ez? Hau da, nik kontatu nahi dudana eta horrela kontatzen dut, ez? Bai, igual batzutan, helburu handiena izaten alda, hain zuzen ere aurrek garatzea, ez gaitasun kritiko bat, edo pentsamenduan sakontzekoa. Ez dakit, ez hain bertze, inoiz ez da sartu behar toki batean debekatu jartzen duena, baizik eta igual gehiago erratea. Ze gertatzen alda hemen sartzen banez, ez? Pixket, jarrera kostienteago bat izatea eta refleksiboagoa, ez? Bai, batzuetan eskatzen dizute ipuin saio bat gai batekin egokituta, bale? Ongi ados. Eta ipuinak aukeratzen dituzu eta horrekin kontatzen duzu, ez? Aurreko egunean bat egin nuen aniztasun kulturala. Ez da, nik aukeratzen ditut ipuinak, nik kontatzen ditut, eta gero zuek entzun. Eta ipuin batetik bakoitzak iritzi ezberdinak hartzen alditu, edo agian batek esaten duzuna tontakai bada, bai, zuk ikusi, nik bakarrik kontatu dizut, nik ez dizut esan hau dela egia borobila, ez, zuk ikusi, ipuinak dira, azkenean ipuinak dira disfrutatzeko. Eta disfrutatzen jendearen barnean sartzen zara, ez? Orduan hor barruan gertatzen dena, ezin duzu bideratu, ezin diozu inori esan hau pentsatu behar duzu edo hau sentitu behar duzu. Nik hau kontatzen dizut, nik hau horrela sentitzen dut, baina ea zuk zer egiten duzun honekin. Kuriosoa. Eta, erratzen zenuen aurra hauek emozionatzen direla, ez? Hau ikustu duzu beren aurpegietan eta galdetu nahi nizun, zeren aldi berean harritzen dat, atentzioaren, merkantilizazioaren garaian bizi gara, ez? Netflix sare sozialak hiperestimulatuak, ez? Eta aurrak baitere, bost urtetatik pantailez inguratuak. Eta ez dakit, zuk sumatzen duzu aldatu dela hori, aurretan arreta jartzeko gaitasuna, sumatzen duzu nola baitere pantaila guzeuen kompetentzia. Bai, baina izugarri, hasi nintzenetik, aldaketa izan da, nabarmena, bai. Nabaritzen da, alde batetik, ez direla hain autonomoak, txikiak direnean, eta horren eragina da, beraie bakarrik ipuin saio batean egoteko, batzuetan txikiak direnean arazoak daude, orain, lehentxeago hainbeste ez ziren, ez? Atentzioa ez dute mantentzen, istorioak, lehentxeago 5 urtekoentzat kontatzen dituen istorioak, agian orain,
ez dituzte oso ongi hartzen, ez dira gauza, jasotzen dituzten estimuluak pantailetatik oso simpleak dira eta oso azkarrak. Orduan aspertzen dira berehala. Askotan esaten dizute, baina ez duzu ezer erakutsi behar, ez nik kontatu behar dizut. Eta beraiek sortu behar dituzte irudiak buruan, baina ez daude ohituta daude tekstua eta irudiak ematen. Orduan ez dira gauza sortzeko, eta gauza ez direnez, aspertu egiten dira. Orduan ipuinak... Irudia kanpoan, barruan egon beharrean kanpoan da. Hori da, kanpoan, eta uniformeak guztiek irudi berdina daukate, ez? Baina ipuinetan bakoitzak bere irudia dauka, berak sortuta. Orduan ez daude ohituta, kosta egiten zaie, nekatu egiten dira eta ipuinak motzagoak izan behar dira. Gero badaude beti... TikTokizazio bat gertatzen ari zaizu. Bai, kosta egiten da. Baina hori, pandemia bukatu bezain pronto, hor izan zen gogorra. Nabaritu zen, bai, iaz izan zen, hasierako hilabetetan nik ez baina zer gertatzen da hemen, nabaritzen zen pila bat. Orain, pixka bat hobe ikusten dut kontua, baina batez ere txikiekin bai ikusten dudala, koste egiten zaiela, atentzioa mantentzearena da, eta bada pantailen kontua batez ere, ez? Hori izango zen, Virginia, segurazki ere, pandemian, etxean zaudenez, ez, bombardatu genituelako pantailekin, ez? Bai, nahiko garai zaila izan da guztientzat, eta ez dut pentsatu nahi, bosturteko haur batekin, pisu txiki batean, momentu oro sartuta, azkenean zer egiten duzu. Eta orain, beste baliabide batzuk ditugu, ez? Eta alde batetik ona izan daitekena, beste alde batetik ez da inona, ez? Eta zentzu honetan, niri, adibidez, esaten dutenean, eske irakurtzea ez zaizu gustatzen, ahalegin bat egin behar duzulako, eta batez ere irudiak zuk sortu behar dituzulako. Eta ez daude ohituta horrexegatik aspertzen dira, eta azkenean beraiek irakurtzen dituzten testu guztiak irudiarekin lotuta daude. Ez, orduan badago beraiek egin behar duten lan bat, egiten ohituta ez daudena. Ez, orduan, baina bagoaz, nik disfrutatzen dut pila bat, ez? Baina horretarako hori, izan behar, oso repertorio handia izan behar dut ikusteko publikoa nola dagoen moldatzeko, ez motzago ipuina edo luzeago, edo agian hasten zara oso motza den batekin, eta hurrengoa pixka luzeago, eta hurrengoa motzago, eta hor bazoaz tartekatzen, ez? Hasi nintzenean, agian 50 minututan 2 ipuin kontatzen nuen. Eta ez zegoen inolako arazorik, orain zaila da horrela kontatzea. Ostras, ze pasada. Eta hau zenbat urtetan sumatu duzu aldaketa hau? Hasi nintzen, orain dela 26, 7, 28 urte kontatzen, ez? Orduan izan da, nahiko bide mantsoa, baina, baliabide guzti hauek garatu diren einean, nabaritu da. Bai, pandemia eta gero igual sumatu pandemia zenela eta gero izan zen, bai, izan zen, batean izan zen hor mosketa bat, eta nik esan da, baina hau zer da. Nik antzerki klaseak ere ematen ditut, eta izan zen, baina harrigarria, baina zer gertatzen da, aurrak ezin geldirik egon entzuten, horre eseri, eta hasi kontatzen da, eta ja burua galduta, ez? Sumatzen duzu segidoan, ez? Bai, momentu horiek gogorrak izan ziren, baina... Irudi beldurgarria, hori transmititu duzuna. Bai, eske, benetan, ipuin saioetan, nire ipuin saioak, badira, gogorrak esan nahi dut, ni naiz kontatzen, ez dago gehiagorik, ez? Ez dago objekturik, ez dago eszenografiarik. Batzuetan zerbait egiten dut, baina ez, irudimen purua. Bai, nire kontatzeko modua hori da, ez? Badaude beste modu batzuk eta beste ipuin saio batzuk, ez? Eta dramatizatuagoak direnak eta bar, ez? Baina nire holakoa da, eta nik nabaritu nuen, baina pila bat, ez? 2 urte pasata, esaten nuen, baina beti kontatu dudan ipuin bat, eta aurrek ezin entzun, ezin geldirik egon, ezin ipuinean sartu,
baina eta momentu oro galdetzen, eta pertsonaia bat, eta nolakoa da, baina hila nola dauka, eta nolako detaile guztiak behar zituzten, ez? Zeren, ezin dute sortu, ez? Zeren, ezin dute. Bezena zaur batik zuk erraten duzu, eta etorri zen, zakit, Juan, eta zen gizona handi bat. Eta ja bakoitzak irudikatzen du modu batera, eta ez du behar gehiago, ez? Claro, bai, eta batzuetan, hori apropos egiten duzu, ez duzu gauza handirik ere esaten, bakoitzak bere irudia izateko baina batean. Egiten da apropos sustatzeko irudimena, ez? Hori da. Bi retazo eman, erraten den bezala, brotxa gorda. Bai, baina baten batek galdetzen dizu, eta hilea ze koloretakoa zen, eta begiak, eta nola zituen eskuak, eta nola zijoan jantzita, beharrezkoak ez diren gauzak, ez? Historiorako beharrezkoak ez direnak, eta gure buruak sortzen ditu gauza horiekola naturalki, ez? Baina beraiek informazio osoa behar zuten, ez direla gauza, ez daude dituta eta gainera gertatzen zaiena da, nik uste, irudiak beti ikusten dituztenez, ez dakite beraie buruan sortzen dutena ongi dauen ala ez. Ez dakite, guztiek sortzen dutena berdina dena sortu dute irudi bat, baina horraten dute, baina hola da, ez behar dute ziurtatu. Bai, hori da, bai. Jo, egiten zait hori aski gai interesgarria eta kezkagarria aldi berean. Eta zuk erranduzuna baitere ez. Karo, badu, horrek ematen du eztabaida interesgarri baterako, badu punto exigente bat. Literaturak bezala, ez? Zuk irakurtzen duzunean liburu bat, dire dena letrak, edo ikusi pelikula bat, da diferentea. Eta gero aldin berea mundu guztiak erraten dizu, ez, baina liburua da asko zobea. Mundu guztiak erratu, ez, liburua da asko zobea, ez? Liburu bat bihurtzen denean pelikula. Baina, karo, hor badago fondoan zeki zerbait iten zaidana interesgarria dela, aldi berean dire exigenteagoak, eskatzen du esfortzu mental bat, baina gero horrek ez du erran nahi ez denik satisfaktorioagoa. Hori da. Bueno, niri irakurtzea gustatu zait beti pila bat, baina justo horrexegatik, irakurtzen ari zaren bitartean pelikula buruan daukazu, ez? Orduan hor, eta batzuetan hori gertatzen zaigu, zuk esan duzuna ez, baina liburu asko zobea da, ez? Zuk buruan daukazun irudia eta gero pelikuletan ikusten duzuna ez da berdina, orduan batzuetan zurea asko zobea da, ez? Ez da esaten duzu libura, hobea da, bai. Batzuetan, beste batzuetan ez dute zer ikusirik liburarekin, baina ipuin saio batean, azkenean, hori ere gertatzen da, exigentea da, baina exigentzia hori ez duzu nabaritzen. Ez duzu nabaritzen, ez zara konstiente, ez zu esertzen zara, eta hasten zara entzuten, eta kontalariak harrapatzen bazaitu, horren barruan zaude sartuta, ez? Eta ipuin saioa bukatzen denean, esaten zu, ematen du nekatuta zaudela ipuin saio horretatik atera zarenean, ez? Egin duzu bidaia bat. Bai, eta sartzen zara, eta eske izkiekin bazoaz bidaiatzen, ez? Zeboita. Orduan... Eta somatuko duzu aurren reakzioan hori, ez? Nola guitzuten ez dakit, igual esku bat edo ahoa. Bai, eta begiak. Gelditzen dira begiratzen, eta ikusten duzu bat, eta esaten zu badakit hori zerari den pentsatzen, ez? Eta bukatzen denean ipuina, batean aurrek egiten dute. Eta arna sartzen dute, ez? Ateratzen dira, sartzen dira inbeste, ateratzen dira, eskantzatzera, 2 segundu eta guazen urrengoare egin, ez? Batzuk ez dute, ez da, hortik atera nahi, eta hor daude, eta beste bat, ez? Eta jarraitu nahi dute giro horretan, ez? Baina, eski batean, gela batean daude, edo areto batean, edo gauden tokian, baina besteekin daude, baina beraien buruarekin daude, beraiek daude hor bakarrik, besteekin inguratuta, pertsona bat hitz egiten, baina beraiek hor daude, beraien munduekin, ez? Eta entzuten dutenarekin, beraiek sortzen dutenarekin, orduan emozionatu egiten dira, sartzen dira, eta hor daude, bai. Azkenean dela, kuadrilla batean ere, batek anekdota bat kontatzen duenean bezala, edo historia bat kontatzen duenean bezala, bizken luzeago, baina espiritua da. Bai, harrapatzen bat zaituzte, ez da, segi kontatu nahi duzuna, oso gustora gaudela, ez? Baina sartu behar zaituzte giro horretan, baina behin sartzen zarela,
bidaiatzen ari zara, bizitzen ari zara kontatzen dizutena, ez? Virginia, dena den noski hau guztiak, badu atzetik teknika bat, ez? Erran nahi dut ez da, espontaneoa nik ikusten dut historia bat eta kontatu, ez? Hor badu, pentsatzen dut txaren entonazioa, ez? Isiluneak, nola espresatzen zuen, begiradak. Zagit, botatzen aldituzun, 2-3 gako, hemen dauden gurasoen dako, edo gurasoak ez direnen dako, ez dakit, historia bat saiatzeko kontatzen modu honean, transmititzen. Lehendabizi nik uste lehenengo gauza badela, ipuina egokia izan behar dela. Batzuetan enpeinatu egiten gara eta aukeratzen ditugun ipuinak agian ez dira egokiak. Hori lehenengo gauza. Eta gero, kontatzeko gogoa. Beti gogoz kontatu behar duzu, benetan. Etxean zaudenean zure aurrarekin lotara joaten dela, ipuin bat kontatu behar baldin badiozu, gogoz kontatu behar diozu. Bestela aurrak nabarituko du eta esan du, ez zait interesatzen, ez? Baina kontatu behar diozu, garrantzitsua da isil momentu horiek, batzuetan zerbait kontatu eta gero isil momentu bat behar da buruak prozesatzeko, edo sortu duzun sentimendua ere prozesatzeko eta bere tokira joateko, edo jakin-mina sortzeko, ahotsa oso garrantzitsua da, erritmo ezberdinak sortzea momentu batean, ez? Jo behar da aldatzen erritmoa. Bai, ez da gauza bera, hasieran aurkezpena izaten da, ez? Normalean, ez? Egoeraren aurkezpena momentu hori lasaiagoa izan daiteke, baina gero ekintza datorrenean azkartu egin daiteke. Eta bukaera, oso bukaera markatu, eta oso garbi dago hau dela bukaera. Eta batzuetan bukaerak ez dira ipuiniek ez dituzte ongi markatzen, zuk entzuten duzu eta esan duzu, honek jarraitzen aldu, baina badaude formulak ez bukatzeko. Nik beti erabiltzen du katu, ipuina bukatu, beti. Eta gazteleraz kontatzen dudanean, gutxitan kontatzen dudala, oso gutxitan, kosta egiten zait beste zerbait bilatzea, euskaraz nik uste bukaerak askoz politagoak direlako. Nik beti bukatzen dut horrela, ez? Baina oso garbi markatzea bukaera. Nire ustez oso garrantzitsua da, hasiera potente bat, garbi dago hau dela hasiera eta garbi dago hau dela bukaera. Hoi, hartan duzuna, deus etorri zaiburura, nire hasiera egintzenean telebistan, batzutan gertatzen zen elkarrizketatuekin, zuk ez baduzu markatzen ongi bukaera, gelditzen daulako inpas batean, ez dakela nork erramar duen agur, nork ez, dakela segitzen duen ez. Eta orden behar da bukatu, eman bartzaio horri bere parsimonia. Bai. Hausen izan da. Bai, hori da. Eta behar duzu transmititu hotxerekin. Bai. Eta batzuetan, ipuinak gelditzen da hor misterio tono batean adibidez, baina zu gero mozten duzu esaten, eta katu, ipuina bukatu. Eta esaten zuten, horrela utzi behar gaituzu, bai. Sentitzen dut, baina horrela, zuek jarraitu zuen etxean, ez? Baina ipuina ongi bukatu behar da, ez? Baten dugu hemen ordu erdi bat, berez 15 minutoko elkarrizketa bat egin behar genuen. Katu, historia hemen bukatu, egingo dugu. Virginia, 26an, ez dakigu zehazkenon, baina horrengo hortzegunean, hortxen, zuaitzek dena dakite, zure ipuinez gozatzeko aukera. Erran bezala, Virginia Elvira, ipuin kontalaria, antzerkilaria, hortan ez gara sartu, baina ere galdetu behar genion, arte espresioien artean ze ezberdintasun dagoen, berdina den edo zerez, baina hori beste elkarrizketa baterako. Virginia, mila esker handiz gurean eutegatik. Bai, zuri eskerrik asko. Eta ikus ditzagun udaletako albisteak. Barainenen berrian dana bat ditugu, ilustrazio bi lantegi tailer Amaia Egidazurekin 2021ko Etxepare sariaren irabazlea. Baita ere, Joseba Irazoki eta lagunak doako kontzertua emango dute urriaren 6an Kulturguneko karpan. Bertzalde, alpistegia antolatu dugu. Bortz eta 11 urte bitarteko aurrentzako bertso antzerkia euskaraz, urriaren 4an Kulturgunea karpan.
Urriaren 13an berriz, 6etan udalaren erabilera anizkoitzaren aretoan, enperadorearen kondaira itzal ipuin ederra ikusi ahal izango da. Eta irailaren 23an ludotekadan hasiko dira, ostiral honetan ate irekien jardunaldiak izango dira, eta bertan interesa duten familiek seme alabak bazkide egin edo dokumentazioa berritu ahal izango dute. Eta Iruñean, adinekoentzako 4 egoitzak bat egin dute mugikortasunaren astearekin, erabiltzaileentzako bizikleta ibilaldiak eginez. Iruñeko udalak ibilaldi zerbitzua antolatu du hainbat elkarte eta voluntarioren laguntzarekin. Baita ere, unibertsitate publikoetako ikasleek 1,7 kilometro bidegorri gehiago dituzte kampusekin konektatzeko ikasturte honen hasieratik. Hirigintza batzordea eta gerentzia alkatea buru dutela Tajonar Sadar Errei Berriaren ibilbidea bisitatu dute gaur. Eta Lau nerabek hiriarekiko prestakuntza, eztabaida, boluntariotza eta konpromiso sozialerako gune gisa sortutako proiektua da. Boluntariotza lanak coworkiten jardueretan egingo dira, hala nola eskola laguntzan edo sormen laborategian eta jolas anitzetan. Horretaz gain, 8.721 ikasle eta irakaslek hartu zuten parte pasaden ikasturtean irakurketa eta ahozko narrazioa sustatzeko goazen irakurtzera udal programan. Udal gobernu batzarrak hezkuntza programaren lehen luzapena onartu du. Azkeneko berri batean, udala garbiketa zerbitzuak indartuko ditu asteburu honetan Alde Zaharrean, Aldapako San Fermin jaietan. Bat zer sektoreko bizilagunek gaurtik aurrera Korralioseko aparkalekuan aparkatu ahal izango dute eta Santo Domingoko baratzen espazio itxita astelehenera arte. Lankideak oraintxe bertan erakusten zidan eta sareetan viral egin de bideo bat eta hor agertzen zen Joan Baldobi, konpromiseko parlamentaria, eta berak erraten zuen nola bere semeari, familia guztiak valentziarrez erakusten dion, baina hala ere gaztelera ikasten duen eta gazteleraz solasten den. Inork erakutsi gabe, zer gertatzen da. Bueno, gai horrek badu zerbait ikusteko gaur hemen solastuko garen hortaz, zer gertatzen da, gazteek adintxu bat arte euskaraz badakitela, baina gero uzten joaten diran, alboratzen joaten diran, edo zer. Bueno, guzi horretaz pixket solasteko, eztabaidatzeko mintegi bat antolatu dute, hain zuzen ere, irailaren 28an euskarazko ahozko jardunaren mintegia, izerekoa, eta horretaz solasteko, gaur arratsaldean Sagrario Aleman Euskaltzaindiko Jagontzaileko sustapen batzordeko burua dugu, arratsaldeon. Baita zure ere. Mil esker etortzeagatik. Eta baita ere, Enrique Diez de Ulzurrun, gaur dena begiratu behar izan dut oroitzeko, Iruñeko Komunikabideak Fundazioko lehendakaria. Mil esker etortzeagatik. Mil esker bai. Bueno, lehenik eta behin, mintegi hau, Sagrario zurekin hasiko naiz, zer da antolatu duzuena, 28 honetan? Esan behar da, Euskaltzaindiko sustapenetik antolatzen ditugula hainbat jardunaldi, azken batean sustapen batzordeak bere egitekoetan du euskararen egoera edo zaintzea eta erabileraren eremuak aztertzea nolabait. Eta alde hortatik besteak beste egiten du gogoeta nola dauden gauzak, eta hortarako antolatzen ditu jardunaldiak edo mintegiak edo horrelakoak, bestetik egiten ditu adierazpenak ikusten duenean erabakiren bat edo euskararendako kaltegarri dena eta larritzat jotzen duguna eta ikusten dugu batzutan batez ere erakunde publikotara jo behar eta horrela. Eta gero, estatusaren inguruan egiten diren lege, dekretu hartzen diren neurriak izan Euskal Herrian edo Euskal Herritik kanpo administrazio, hainbat administrazio baitago, hizkuntzak nolabait kontrolatzen edo regulatzen dituenak eta zoritxarrez askotan ez ditugu ezagutzen gure gainetik daude eta gero etortzen dire epaileak halako horiekin. Orduan, hori ezagutzeko denak euskaraz jarriak ere baditugu eta hori ere sustapeneko lana da. Baina esan bezala, batez ere, hau sartuko nuke
euskararen egoera dela eta ikusten dugun arloetako bada, hezkuntza nolabait zaindu izan dela edo saiatu izan garela, uste dut guztiok, hezkuntzan euskara sartzen, baina gero, zuk esan duzu bezala, hor badago arazoa, askotan zergatik euskara ikasten dutenek ez duten erabiltzen. Nik esan nahi nuke oso arrazoi logikoak direla, ez da, baina hori gertatzen da. Orduan, honen inguruan egin nahi izan dugu mintegi honetan olako gogoetarako gune bat, ekarri honetan ari direnak bai eskoletan, bai aisialdian, bai hainbat tokitan, azken batean gurasoek askotan esaten dute, guraso hauek beren aurrai eskeni nahi dietenean zerbait eskolaz kanpo ez dutela euskaraz aurkitzen. Oztopo handiak dituztela beren aurroiek ezakit kirolean, antzerkian, ezakit edozein arlotan sartu nahi dituztenean ez dutela aurkitzen eskaintzarik. Guzti honen inguruan egin nahi izan dugu gogoeta eta Iruñeko komunikabidea fundazio hartu dugu bide lagun eta elkarrekin antolatu dugu, orduan kike gehiago nahi bada aipatuko dugu. Fundazio hau Iruñekoa da, aspaldian sortu zen, eta helburu nagusia da ahozkotasuna, ahozko jarduna euskaraz, hori sustatzea eta bultzatzea, ezta? Orduan hau ere gure gaia da, fundazioaren gaia da, eta egoki ikusi genuen Euskaltzain Ligarekin batera hau antolatzea, ez da, horixe da. Eta gutxi gora bera, zein izango dire egun horretako hitzordu nagusiak edo baten bat aipatzeagatik, goiz ikaragarri mardula antolatu duzue? Bai, hasieran harrera, ongi etorri eta beste, hasiera ekitaldia, eta etorriko da Euskaltzainen burua Andres Urrutia, etorriko da Euskara Bideko zuzendari kudeatzailea Mikel Arregi, eta gero hortikan aurrera hainbat saio horren barnean, eta lehendabizikoa izanen da Nafarroako gaztetxoen ahozko jardunean kurrikulumak, hezkuntza kurrikulumak eskaintzen dituen mugak edo dituen mugak eta aukerak, ez? Eta horren inguruan mintzatuko zaizkigu bi lagun, Jolanda Olasagarre, Mendino eta Arbizuarra, hau da Nafarroako gobernuko hezkuntza departamentukoa, eta gero ikastolen elkarteko beste ordezkari bat ere etorriko zaigu, Elena Baraibar, horretaz hitz egitea. Eta hor landuko dena da, Enrique, nik ongi ulertzeko, nolabait ere hezkuntzan, eskoletan eta, zer egiten den eta zer ez den egiten euskararen ahozkotasuna sustatzeko? Bai, alde batetik dago hezkuntzan badira kurrikulumak, ez da, kurrikulumak dioena hori bete beharrekoa edo irakasleek horri jarraitu behar diote, eta alde horretatik, ze mugak diren, mugarikote dagoen, eta ze aukerak eskaintzen dituen, ezta? Gaia da, oso zabala da, ez da zuk aipatu duzu, aurrak ikastetxean, bai, euskalduntzen dira, eta euskara behar bada erabiliko dute, 6-8 urte dutenean haien artean, ez dakigu, baina gela barnean bai, baina gero, gure bizitzetan arlo asko ditugu. Eskola, plaza, karrika, kirola, aisia, kultura eta telebista, pantalla gero eta txikiagoak ere bai, ez da hori. Horren inguruan, pixkat hezkuntzaren ikuspuntutik edo kurrikulumaren ikuspuntutik, zer egin daiteken, zer egiten den eta zer egin daiteken. Beraz, hori lehenengo itzaldia, zer gehiago aurkituko dugu goiz horretan? Gero, ari gara gaztetxoez, eta orduan mai inguru bat, eta 3 gazte ekarriko ditugu, bakoitzak konta dezan nola bizi izan duen hori, ezta? Gaur egun, garai batean baino aur gehiago edo gazte gehiago iristen dira eskolara etxea euskalduna dutela, bi gurasoak edo aita edo ama, ezta? Orduan, 3 lagun, Xabier Olano, Antoniana, Amagoia Nuin del Rio eta Uxune Kanpo Subarte, eta kontatuko digute hau guztia nola bizi izan duten.
Claro, azkenean ematea hotxa gaztei, ez? Beti gaude gu heldua nolabait ere pentsatzen, ez? Aber nola biziko dute, baina, bueno, haiei ere galdetzen aldiagu. Bai, hori da, azken batean guk askotan ikusi izan dugu adin hauetaz ari garenean behintzat, gure prozesua diferentia izan da, ziur kikerena bat izan dena, nerea beste bat, beste bizipen batzuk izan ditugu, orain ikusten dugu fenomeno bat, lehen garai batean eskolarik etzen euskaraz, orain zorionez ez denak, baina aur frankok badu aukera euskaraz ikasteko eskolan. Baina gero hortik landa behar bada ez du gauza asko, eta orduan nahi genuen hartu ja gazteak, 18 bat urteko 3 gazte, beraiek beraien prozesu hori konta dezaten, hau da. Nola bizi izan zuten. Euskaraz aritu dire eskolan, baina gero zenbat aritu izan dira kanpoan, beren ustez zergatik gertatzen zitzaien hori, edo gertatu balin bazaie. Behar bada euskaraz jarraitu dute, baina orduan 3 lagun hartu ditugu institutuan ari direnak edo bukatu berria duena bat, horietako bat, eta orduan horiek beren bizipena kontatuko digute, beraien harremana euskararekin nolakoa izan den, zergatik sozializatzen dutenean, hasiera batean behar bada eskola besterik ez dute, etxea eta eskola referentzia puntuak edo, baina gero sozializatzen hasten dire eta badute ja harremana beste eskola batzutako jendeakin, helduekin, beste gazte batzukin, orduan jendartera irekiera bat azkenen, no? Hori da, eta hor gure ustez behintzat gertatzen da, hori, esan duguna, hizkuntza aldaketa bat. Orduan, haiek kontatuko digute, hori, haiek kontatzen nahi dugu. Haiek, gaina pertsonaletik beti interesgarri izaten. Hori da, nola bizitzen hori da. Zer gehiago, Enrique? Gero, atsedenaldia eta gero ondotik etorriko zaigu Yolanda Arrieta, euskara hezkuntza munduan dabilena, sorkuntzan ere bai, eta halako dekalogo bat eginen du, ezta? Hitza ahoz hasten, ezten eta hazten da euskara ahotara eramateko dekalogoa, ezta? Horretaz mintzatuko da, interesgarria izanen delakoan gaude. Eta gero, hain zuzen Sagrariok lehenago aipatu duena, ezta? Beste arlo horiek euskaldundu nahian dabiltzan taldeen lekukotasuna ekarriko dugu, ezta? Hor talde, pilota eskola bat, Roberto Gómez Zorrilla etorriko zaigu, Ardoi pilota elkartekoa, euskaraz zer eskaintzen duten eta nola lantzen duten gai hau. Gero ere Dindaia fundazioko ordezkari bat etorriko zaigu, Klika izeneko ekimena azaldi ezaguten, eta Leire Barberena ere bertsolaritza eskolan izeneko programa ekimen ezaguna, hori zertan datzan eta hori azaltzera, eta zer nolako emaitzak ikuste dituzten. Eta gero, aisialdia euskalduntzen saiatzen den pertsona bat topagunearen izenian, ezta? Ander Barandiaran. Hauek dituzte hainbat programa, ekimen hain zuzen ere, 10, 11, 12, 13 urteko neska mutikoekin lantzeko aisia euskalduntze aldera. Claro, ulertzen dut, zuek usten duzuela, hain zuzen ere, arazo hori baldin badago, ez? 8, 12 urtetatik aurrera hasten dela pixet galtzen euskararen erabilera, dela seguraski, gaztek egiten dutelako ere bizitza eskolatik kanpo, eta beraz ze garrantzia duen, bertze alor horiek ez, kirolak, nizarrakita, isialdia, eta horietan modu natural batean euskara. Hori da, azken batean gizartean txertatzen dira, edo txertatzen gara guztiok, adin batekin, askoz ere harreman sare handiagoa izaten dugu eta nahi izaten ditugu hainbat gauza egin. Gaur egun edozein aurri galdetzen badiogu, zer egiten duen, eskolan baino, ordu gehiago ez, baina ordu asko sartzen ditu eskolatik kanpo beste jarduera batzuk egiten, ez? Eta horietako batzuk dira espres antolatu direnak euskeraz izan dezaten, edo eskaintza espres egin den euskeraz, ez dakit, adibidez, Dindaia horretarako sortu zen azken batean, aurrei eskaintzeko nolabaiteko toki bat, espazio bat, euskeraz aritzeko. Baina badire beste batzuk, sortzen direnak, ez dakit, adibidez hemen izanen dugu
Zizurko pilota eskolakoa, Ardoi pilota eskolakoa, eta horiek olako gauza hauek sortzen dira pilotaren inguruan aritzeko, pilotan ikas dezaten aurrak, edo futbolean ikas dezaten, edo musika eskolak eta egiten dire, baina musika ikas dezaten. Ez hainbeste euskaraz egin dezaten. Orduan, hor, nik uste dut, talde horietan ere ja badutela nolabait pentsatzeko unea doi iristen zaila, bai guk eskaini dugu hau, eskaini dugu gaztelaniaz, baina ona hurbildu zaizkigun asko eta asko, batzutan gehiengoa, euskalduna da. Eta guk honetaz ez dugu planteamenturik egin. Eta nik uste dut orain hasi direla olako tokietan planteamentu horiek egiten. Eta bestaldetik, gurasoak behin eta berriz eskatzen dute. Esaten dute, guk gure aurrari gustatzen zaio pilota, eman dezagun, eta sartu nahi dugu eskola batean, baina eskolan euskaldunek eta erdaldunek daudenez, erderaz egiten dute. Orduan, guztionen inguruan ikuste du gogo eta egin behar dugula. Eskaintzen diren jardun horiek zein hizkuntzatan eskaintzen diren, zergatik suposatzen den gaztelaniaz egin behar dela nahi eta nahi ez, gure Nafarroaren kasuan, beste Ipar Euskal Herrian frantsesez. Orduan, guztionen inguruan aritzeko da azken batean, eta behar hori ikusten da handia dela. Eta gurasoak eskatzen ari dire, antzerkia egin nahi dute, yoga egin nahi dute, futbolean ari nahi dute, pilotan ari nahi dute, musika ikasi nahi dute, baina inguru guzia daukagu erdalduna. Garrantzizkoa gainera, sortzen aldiolako aur bati egin zuzen ere, nolabaiteko gorrotoa euskarari, ez? Euskara baldin bada bakarrik klaseko kontua, ez? Orduan da zorai pisutxua da, ikasteko zorai formala, eta gero gaztelera ongi pasatzeko, ez? Eta ibiltzeko, ez? Pilotan eta orduan, karo, zuk egiten duzu nolabait ere lotura, zure buruan da, gaztelera da hizkuntza guaia, eta euskara da hizkuntza formala, ez? Eta, karo, hori hizkuntza bat normalizatzeko, hori da azken finean, eta arloiek eta gero dago lagun artea, beharra gainako erraztasunik ez dute izanen lagun artean, eskola barnean hizkera mota bat erabiltzen da, baina gero plazan beste bat, eta hutsune hori ere nola bete. Eta, lehenago pantailak aipatu ditugu, garai batean, eta Euskal Telebista eman dezagun sortu zenean, erdaraz ere, telebista gutxiago zeuden. Baina gero handikona, esate baterako, erdarazko telebistak eta kateak izugarri ugaritu dira, izugarri. Eta gero gainera iritsi da pantaila txikiena, sare sozialak eta hori guztia, teleserie eta hori guztia, ezta. Eta gaztetxo hauek, uste dira, mugikorra, 10-11 urterekina eskuratuko dute. Eta mundu hori, pantaila txikian agertzen den mundu hori guztia nagusiki erdaraz da, erdalgune izugarria da, ezta. Hori gertatzen da, ezta. Horren gainean gogo eta ze aukera eta nola eragin eta horrexegatik antolatu dugu. Bai, ez dugu bereziki hartu hemen pantailaren kontua, baina uste dut importantea dela, ni gogoan dut orain, ez dakit zenbat urte izanen dituen, zuk ezagutu izanen zen dituen, baina hasiera hartan ETB-n marrazki bizidunak Espainiako telebistakoak baino hobeak zirela esanen nuke. Eta garai hartan dortoka zein ziren, ninjak edo, oso famatua ziren eta oraindik gaztelaniaz ez zituzten ematen, beraz hor aurreratu egin ginen esan daiteke, ez da? Punteroena euskera. Hori da, eta orduan horrek lortzen zuen, ni gogoan dut behin gure Iruñeko etxean, sartu ginela igogailuan eta bazen aur bat, eta ni harien itzen aizparekin euskeraz, eta aurrak esan zion bere aitari. Aizu, hauek dortokak bezala hitz egiten dute. Hau da, aurrak hitz egiten euskeraz, etxean hitz egiten euskeraz, baina hala ere euskeraz ikusten zituen horiek. Zergatik, aurrorrendako erakargarria zen hori. Gaur egun ezin horrelakorik esan, nik esanen nuke ETB-n zoritxarrez marrazki bizidunak eta horrela gaztelaniazko telebistan baino okerragoa diret esaten dutenez, aurrek ez dute ikusten eta aurre euskaldunak askotan
jartzen dute telebista txiki horiek, telebista jartzen behitute horinik, marrazki bizidunak gaztelaniaz ikusten dituzte, edo inglesez. Hor egon gara, belaunaldi batzuk ezigarela, hain zuzen ere, ETV bateko marrazki bizidunekin, eta beti zurekin, eta ez dakit zerbait. Eta hor atzera pausoa egin dugula iruditzen zen. Horrek balio izan zuen belaunaldi batzuendako, baina gero nik ere nire inguru hurbilean hori bera, ez da? Esan nahi du, mandezagon 25 urtetik gorakoek izan zuten lotura hori ETB-rekin, baina hortik berakoek ez, hori aldatu da, telebista ikusteko modua ere aldatu den bezala, baina batez ere erdalkateak izugarri ugaritu dira. Claro, igual okerragoak direlako, edo behintzat alderatuta okerragoak, hor egun baduzun eskaintza guziarekin. Hore da. Ja, igual ez duzu telebistan ere ikusten marrazki bizunak, pentsatu igual gurasoek zuzenean batzen diola YouTubeen... Hori da, hori urrengo baterako gaia. Bai, urrengo baterako, oraingoan ez dugu berezik ez gara sartu pantailen kontu bat. Baina bai egia da bolo-bolo dagoen gai bat dela, ez? Orain, uste dut parlamentuan tramitatzen ari ziren lege batekin, nolabait ere Netflixen eta hemen olako edabidetan euskera zati bat egiteko, orain ere zinemaldian egon dire protesta zenbait, ez? Zinema euskaraz egiteko eta beraz, bueno, bertze baterako gaia. Bai. Enrique, unekin itxi dugu, hau, egitaragua? Egitaragua bai, hori da, goiz eguerdi esan, gero azken hitzak Sagrariok berak esango ditu alako laburpena eginen du. Ikusiko dugu laburpena, gaienetan denboraik ez da izaten, eta 5 minutuan laburtzea beste horiek hain poliki esan dutena zaila izaten da. Beraz, eskerrak ematetik aparte gauza gutxi. Eta gero behar bada, izena, ustute izena eman behar dela, ezta? Doainik da. Atzokoan, ustute 50 izena emana zuten, beraz ikusten dugu interesa. Bada tokia, jendegia horrendako, eta irailaren 26 arte eman behar da izena, epea egun horretan, eta saioa mintegia irailaren 28an. 28a da, datorren astean, asteazkena, hori da. Mintegia irailaren 28an. Goizeko egitarago da bakarrik, Iruñeko kondestablearen jauregian, eta badakigu goizez gazte asko zailtasun izanen duela etortzeko azken batean ikasten edo hariko da, baina alde neurrian behintzat gazteak beraiek ez badire etortzen direnak, bai aisealdian dabiltzan jendeak edo gazte hauekin nolabaiteko harremana dutenak, edo gurasoak, edo ari gara oso gazte kontukin, 12 bat urteko aurren edo gazten inguruan, ez? Orduan, oraindik nik uste dut, bai eskolak, bai etxeak edo gurasoak, familiak, garrantzia handia dutela, eta horietako batzuk etortzen badira ere, on litzateke haiek ere ikusteko nola jokatu behar duten aurroiekin eta zer eskaintzen aldioten, eta zer eskaintza dagoen ere ezagutzeko. Horit ere argi ilunak usteko, ez? Hemen ahozkotasunaren kontu honetan, barra bezala hortzen 28an hitzordua, saiatzeko euskarari ematen ere ezagik bere naturalidadea, ez? Azken hori da bilatzen duguna. Jendeak erabiltzea erraten zuen bezala pilotan edo ez dakit zein den zen gizon batzuk ezagutuko zuen seguruski, nahi zoritzen izena orain, lan kuku hau zeut, eta berak erraten zuen euskarak behar duela balio iraintzeko, adibidez, ez? Eztabaidatzeko, diskutitzeko, haserretzeko ere euskaraz egin behar dugula, ez? Bai, azken batean hizkuntza batek hiztunak behar ditu. Eta hiztuna esaten dugunean ez da inbeste idatzia, baizik eta hitz egiten duena, ahozkoarekin ari gara bereziki. Eta nik uste dut hori neurri handi batean, eskolaren bidez eskolatu ditugu, edo euskaldundu ditugu aurrak, ezain beste helduak. Eta orduan eskoletan indar handiagoa jarri da, ez hasiera hartan, baina gero bai idatzian ahozkoan baino. Aditzen taula horietan, agian arreta gehiagi jarri? Baliteke ez dakitnik ez dut gehiagi kontrolatzen justo nola ematen duten euskera gaia, baina beldur naiz olako loturak egiten direla soberan,
eta ez hainbeste ipuina, antzerkia, kanta, bersoa, horiek ematen dute benetan hizkuntzari indarra, ez? Sagraren hitzoek utziko dugu, hizkuntza bat hiztunek egiten dute, eta beraz, horretarako, horretaz hausnartzeko gunetxo bat, 28 horretan. Erraten genuen bezala berriz errepasatuko dut, horretaraziko dut Sagrario Aleman, Euskaltzaindiko Jagon Saileko sustapen batzordeko burua, eta hemen nire ondoan Enrique Diez de Ulzurrun, Iruñeko Komunikabideak Fundazioko lehendakaria. Mil esker gaurkoan, hartzegatik zuen denbora hausen dena kontatzeagatik. Zuei, honen berri emateagatik. Hauxen dena gaurkoz, aski saio interesgarria. Izan dugun hemen magazinean, bihar ere hortziralean, hemen izango gara, eta listo, asteburuan deskansa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.